Orduan, labur esateko hori, postmodernitatean gaude, krisia da hori, ziurtasunik ez dago. Ez dago irizpiderik, zehazteko zer dagoen ondo, zer gaizki, eta horren aurrean estatua indartu behar da. Indartzen da, hori, ezin du balioak kilikolo utzi, bestela dozein sorori iraultza egitea okurritzen zaio, ez? Orduan, predikatu behar du Elisa bezala gogor balioak, violentzia inmorala da, kondenatu behar da, Espainia da indisoluble, eternal, egia irrefutableak eta beste guztia terrorismo. Orduan, tesia, nik liburutik ateratzen dudana orain berriz irakurtzen, da postmodernitatean baino politikoki, ero moralki gaudela erdi aroan, estatu Elisa baten atrapatuta. Eta hori da, hori liburutik ateratzen. Bizi izan dudan horretan. Konparazio bat eginez, literaturan apur bat saleak zarienok, konparazio bat eginez, bakarrik konparazio bat, analogia bat ipintzeko, Marcel Proust idazle universal famatuak, egin antzeko zeo zer, haren denpora galduaren bila izeneko izenburu orokor batean 7 liburu dauz. Bat behiru laboze izan, baina izenburu orokorra da denpora galduaren bila. Da Jose Agustin Arrietak lehenengoa ontxe uste dut itzuli dauela euskerara. Orduan, Marcel Proust maila aberatzeko erdi aristokratiko paristarra zan, jatorriz judua, baina bera paristar frantzesa. Da orduan, berak, zer egiban, orduko berak bizi izan eban Paris aristokratiko edo burges edo noble edo horren inguruko personaje eta giro Paris guzti hori, bera bizi izan horreri hortxe hartu zituen personaje batzuk eta hortxe ordenagoan bere bizitza eta bere eraikintza edo konstruzio guztiaren oinarria hortxe. Berak hangoa, baina ez da kronika bat egin, baina kronika bat bai da, hori hartzen da oinarritzat bere eraikuntza literario harrigarria egiteko. Niri, jakina, Parisen denaz bizi zen, gitxi hau interesetan jat aristokrazia eta hango personajeak, baina idazlea bai. Arek egiten daben konstruzioa horren ganien, ikaragarria. Orduan egin da hori denpora galduaren bila, bere pentsamentuen da bere memorian dapur bat horrek aurkitzen ditu, eta horren ganean dabil. Da horrekin da, bere sorkuntzarik eta literatura universalien, da literaturaren historia osoan sortu den, obrarik handizen izakoa. Bueno, nik alako analogia batez, nik hori bera inguru, baina Paris ez dut ezautzen, da ganera mundu hori etxat interesetan. Baina Proust hartzen dut, literatura egiteko moduan, haren hizkuntza eta haren artea, bai interesetan jat. Orduan, holako zerbait, konparazio bat epineko, nik izenburu orokor bat epinotzet, Joan Ziren. Da hor nabil, bat, bi, hiru, haietu jue, maitek, eta lauarna, amaitzen nabil, ezin izin dut aurten plazan azokan aurkeztu, zepeste liburu hau sartu jat bitxartin, da orduan, datorren udabar zen edo, egin got, zer da nire helburue? Neuk bizi izan dudan horren barruen, hortxe inguru nik neure literatura guztia. Hortik, joango naz, joan bidan leku guztizitara, da joango naz, honek aitzetut juen personaje asko agertuko die, nire liburuen be, joango naz mundure eta neuk gurutan leku guztizitara, baina kokapena hau izango da, da denpora be hau izango die. Da personaje be, da izen arrotzak da estrangero be agertuko die. Baina ez igual beste liburu batzutan agertzen dimo, esate baterako, Trotsky, Churchill horrek agertuko die, Trotsky gure hauseko txakru bat izan zen. Orduan ganean, Churchill, pentsetan eman, Churchill, bera ezeutu orduko Churchill txakurren izena zala. Da txakur bat baino, ezeutu unik Churchill izenekoak. Da ganean, pentsetan eman, dara ezin txakur txikizek. Da joño, hause izena politia txakur bat eripintzeko, Churchill. Da joño, da gero ikusi nebanean Churchill bera zelakoa zen, bere puru antizaz, da bere kokote derraz, da bere joño, hori do, izen modu alago, izen batek egiteko Churchill.